Kaixo, Ana. Opa, kaixo. Arratsaldeon. Kaixo, Idoia. Ana, zu ez zara ikertzailea, zu kazetaria zara, baina zientziarekin lotura handia duzu. Nola definituko zenuke zure burua? Nire burua, bai zientzia zalea, gainera ikasketak ere baditu zientzian, baina esan dezun bezala, kazetaritza edo komunikazio lana da, beste pasio edo grina dalako, jakintza hori edo gizarteratzea eta danan eskura jartzea. Eta uste dut, horretarako, zubi lan horretan, ezinbestekoa dela baita gure hizkuntzan ere aritzea, eta horregatik, hortan saiatzen gara. Bai, eta zure azalpenetan beti generoa nabarmentzen duzu, zientzian dagoen genero arrakala. Bai, horrek guzti hori egiten digulako kalte eta gainera zientziak badauka zerbait neutroa izateko, ez dakit, gaizki ulertu badago hor, ezta? Ematen du, zientziaren bidez egiten den guztia, dela denontzako onuragarria, ez dauka albo ondoriorik eta gainera denek daukate horretan parte hartzea eta hori ez da egia. Eta naiz eta, giza eskubideen adierazpen unibertsalean, 27. atalean jartzen du, guztiok daukagula zientzian parte hartzeko aukera, eskubide bada hori, eta gainera, zientzia jarduerak ematen dituen onurak ere guztionzako izan beharko luketela. Eta ez da betetzen. Orduan, horregatik da hain beharrezkoa, komunikatzen baldin bazabiltza, horri ere erreparatzea eta ez bakarrik lorpenak nabarmendu, azaleratu baita dauden utxuneak. Ana, zuk diozu alde batetik badela diskriminazio edo bereizkeria arlokakoa horizontala. Azalduko diegozu zer den hori? Idoia jarri du fisikaren adibidea, ez da? Arlokako diskriminazio horretan, badao bereizketa zientzia bigunen eta zientzia gogorren artean, eta zientzia biguneak dira zaintzarekin lotuta daudena, medikuntza, ingurumena, osasun arloko guzti horiek, eta gogorrak dira fisika, ingeniaritza, informatika, adimen artifizialare orain, eta hor ze gertatzen da. Bigunak deitzen zaizkie emakumezkoek orain hartu dutelako ortokia eta feminizatuta daude, eta feminizatu ahala prestigioa galdu dut eta prekarizazioa onditu egin eta soldatak txikitu egin dira, eta gainerako beste gogor horiek dira prestigioa dutenak egiazko zientzia maiuskulatan, eta horiek oraindik ere gizonen gotorleku dira. Orduan, diskriminazioa zenbakiek garbi uzten dute, baina nola izendatzen ditugun ere asko esaten du, ez da? Gero bada diskriminazio hierarkikoa edo vertikala, eta grafiko bat ekarri dugu hori azaltzeko. Bai. Ikuste hutsarekin daukagulako ikustea hor, ez da? Nola, gurutzatzen diren marra horietan, urdina da gizonen eunekoa, zenbakiak, eta proportzioan, gelditzen da arroxa dela emakumezkoen zenbatekoa. Eta gurutzatzen diren puntu hori da justu doktoretza garaia. Orduan, doktoretza egiterako urte horietan, parean daude, neskak zein mutilak, 50% justu. Hau, arlo guztiak aintzat hartuta, zientzia eta teknologiakoak. Hauek dira, Euskal Herriko ikerketa zentroetan, 2021eko datuak dira, Eta hor ikusten dugu, baietz doktoretzara iristen dira parean. Baina, gero urteak aurrera egina ahala, emakumezkoak jeisten eta jeisten doaz, eta azkenean, ikerketa buru eta laborategiko alegia. Zeinek erabakitzen du, zertan inbertitu, zer ikertu behar dan, eta emaitzak norentzat izango diren? Gizonak, emakumezkoak, apenas daude kaldu egin dira bidean. Baina grafikoan ikusten dut, gainera bestalde, ikasketak asterako garaian, badirudi emakumezkoak gehiago direla, gizonezkoa baina? Bai, arlo askotan gertatzen da hori, normalen neskei eskatzen zaie, ikasle onak izatea mutiletan, kirolari ona baldin bada, badauka. Baimena ikasketetan hain brillantea ez izateko. Aprobatzearekin nahiko. Neskak ikasle onak izan behar dute, mesedez. Ana, beraz, badago, ibilbide zientifiko honetan zerbait, emakumeak gerarazi egiten dituena? Bai, zerbait asko daude. Amaiak ere hori aipatu du, ez da? Hor buru askoko
monstrua edo. Eta hori ikusi dute ikerketetan ere horregatik da hain zaila egoera hau iraultzean. Naiz eta esan bezala hauek Euskal Herriko ikerketa zentroak dira Euskadikoak, eta hor ere badaude programak berdintasunerako, eta baina mesede egiten denean alde batetik, beste alderdi batzuetan kalte egiten zaie emakumezkoei, hori ez zaie gizonezkoei gertatzen. Adibidez, guraso bilakatzen direnean, amek prestigioa galtzen dute eta galtzen dituzte aukerak aurrera egiteko, eta hori gizonezkoei ez zaie gertatzen. Horregatik da hain zaila, baina ja hasita doktoretzatik. Horre egin dituzten inkestatan COVID-arekin lotuta eta osasun mentala edo buru osasuna ikusi dute oso ikututa gelditu dela, eta bai gizonetan eta bai emakumezkoetan hilo eginda asko estresa, antsietatea eta horrelako dutenen ehunekoak. Baina nabarmenagoa da iloera emakumezkoetan eta baita heteronormatik ez diren guztietan, heteronormatik kanpo daudenetan. Orduan, hortik hasita hasten da, eta gehitzen doaz oztopoak. Orduan, bai, oso zaila da. Ana, beraz, argi dago parekidetasuna ez dela kontutan hartzen, baina ze onura ditu lantalde zientifiko bat parekidea izateak? Hor frogatuta dago zenbat eta parekidetasun handiagoa izan, orduan eta emaitza esanguratsuagoak eta inpaktu handiagokoak lortzen direla. Eta adibidez badago ikerketa bat iaz argitaratu zuten, pentsa, 2000 urtetik 2020 bitartean 6,6 milioi ikerketa aztertu zituzten, hau ikusteko, zer gertatzen zen, eta guztiak ziren hori bai osasun mundukoak. Eta hortik ondorioztatu zuten, oraintxe esan dugunak, emaitzak zirela hobeak eta gainera jende gehiagoren gana iristen zirela. Eta iradokitzen zuten hori gainerako arloetan ere gertatuko zela. Eta gainera, ikusten zuten ikerketa talde parekideetan, parekidetasun hori lotzen zela baita ere dibertsitatearekin beste arloetan. Adina, etnia, baita sexu identitatea, arraza, horiek guztiak ere dibertsitatea handiagoa zen, genero oreka lortu ahala. Horrek ekartzen du ikuspegi zabalagoa izatea, eta hasieran esan duguna zertan inbertitu, zer ikertu, eta norentzat, hor sartzen dira, askoz ere begirada zabalagoa eta disiplinartekotasun handiagoa ere bai. Orduan, bai zer eta bai nola asko aldatzen da, zenbat eta dibertsagoa izan. Ana, ari gara esaten hobekuntzak behar ditugula, baina zuri irakurri dizugu azken urteotan emakume zientzialarien egoerak okerrera egin duela. Zertan? COVID-19arekin gertatu da argi eta garbi, eta izan da gehien bat bestelako lanak, ordaindu gabe dauden guzti horiek eta ezkutuan daudenak, emakumeen gain gelditu direlako. Zientzia ez da gizartetik aparteko sistema bat. Justu gizartean dagoen erakundetuena eta arau zorrotzena dauzkan horietako bat da. Orduan, gizartearen age guztiak zientzian ere badaude eta gainera areagotuta. Beraz, ikuspegi feminista zientzian ere beharrezkoa da? Ezinbestekoa, eta gainera, are gehiago, feministek ere egon behar dute zientzian, hori Uzuri Albizu Maiak elkarrizketa batean eman zidan kamiseta bat egiteko daukat, oraindik agindu nion, baina zientzia boterea da, eta horregatik feministok zientzian ere egon behar dugu. Orduan, zientziak izan behar du feministago, eta feministak ere egon behar dugu zientzia.